Argiaren podcastak. Zer gineki, bi anaiek fabrika utzi, baserria berrizeo? Bai, honek ezkenen ematen zekena baloreadek, nahiz zaitan prekarioa eta gorra, bakike, ointxe duzki polito honekin, hemen izkorru txinduk itarte honetan Fresko ze, ibiltza gauzaharrek. Goierri, joa. Bai, freskura, ona eta txarra de, baina sartuko biziko zeitan zulo baten. Eta han Taladro hango, oidek, hotxa. Hotxa eta taladrin eusait hemen. Eta kafetarako kafe txarra, hemen aldiz, amonak indako tortilla jango denik, Leister? Tak, nire jugun hauk, Gelditu lasai, lan pixkat emar dekortako, Hoi ez teko doainik. Molestante bakarrik ez, ezta? Hombre, pilo honetorri ezketan pintxo jana nahi baldimaek, gutxinez azelga batzu bildu, horretxo kaja batzu? Bueno, saietuko nauk, arrasmatziten ondo. Baina ondo bildu, Bai, neurrikok ezta? Neurrikok eta aztetik ondo hartuta. Horrea satori, ez? Bai, hortxe. Bertantxe. Jo, bakarra mazatu aldi, noiz? Zai, doi bintzute. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo entzuleok, Egonarria saioan gaurko honetan zerainera etorri gara, Goierrin barrena, hain zuzen Mendarte baserrira, bertan Iñaki Intxausti Mendarte baserriko ekoizlea daukagu, beraiek baserri betiko ereduan ulertzen dute, bere baratze, bere ganadu, bere baso eta bere frutalekin, eta gaurko honetan behi emango hitza. Egun Iñaki? Baina, egun eskerrak eskutortzegatik. Zer Iñaki esan dugu bezala, denetik ikoiztezue, baserria bere osotasunen ulertuz, eta nolatan dibertsifikazioa. Bueno, badek baserri ulertzeko modu bat, ezta? Ezkenen sortzen juken sinergi positibok oso interesgarri dituk, hola labur esan da adibidez, baratzeko soberakinek eta inguruko zelaietako bilarra aprobetxatuz ganaduk elikatzen dituk, gero ganadu egin ximore baratzea bueltatzen dek, eta horrela ziklo jarrai bat, adibide hola labur bezala. Runkate guztia bintzat, bertan osatuz. Bai, eta aldala baserritik kanpoako bai insumo erosketa edo ondakinen atera behar hori gutxituz, noski. Bueno, bai, ez dut esan, baina zuek bian nahi zabiltzate baserritikan, belaunaldi aldaketa egeztala esatea, baina, zuek ekoizle gazteak batzu badia bintzat, ezta? Bai, bagea batzuk, oso gutxi batzuk, ez dut jarritzen gazte gehiago ezaztea, dauden zailtasun guzti, traba guztik ikusita, zegoen ez da patri erresa, ez? Kondenatzen gaituzte prekaride batera, jende asko dau laguntzeko, gero realidade inorrek ez da laguntzen, urtetik urtea papel bat gehiago da behin beharra, traba gehiago da pasa beharra, orduan, gu bagabiltza, baina ez da erresa. Arazoietako baten arrazoia izan da horrenbeste dibertsifikatzea edo bestela dibertsifikatzea? Justu kontrako esango nizuk ez, horrenbeste dibertsifikatek, zerbaitek fallo ematen badin bado, beste batetik heltzeko aukera ez, baratzen aurten adibidez, aizia boskatu digun egutegi bat. Frutarekin eusten zaio, edo baratzak ezke junezko ganaduaren salmenta ondo jun daiteke, orduan, pixkate, hankaz berdinak eukitzeke negozio bezala esan dezagun, baditu bere abantailak. Ganadua, baratzea, dena uztartzea, 24 ordugunak, ez da erresa izango? Badaude urteko garai batzu, gogorra dena, ez? Udazkenan adibidez, animaliei jaten ematen hasi behar zaie, baratzen bildu behar da gauza guztik, saldu behar da, landaketa berrikin berdean egua behi da, badaude, esan dezan, uda bukera, udazken tarte horretan, lan desinde pilatzen dira, egunen luzea dela eskerrak, garai horretan, badaude momentu kritiko bai. Aipatu ez, negutegian txikizioa, usta galerak eukitzar ino edo ohikoa da txikizioiek? Urte dago zerbait ez, aurten hemen aizkorria azpin gaude, zerainen, aizek ufadako gorra jotzen ditu urten momentu batzutan, eta urtera dago txikizien bat ez, frutarbola bat ez bada botatzen, ikin ditu bidea botarbola batzuk, negutegi bat eraman, urtera dago hemen zerbait kexatzeko. Ohikoa orduan, beti arazo ema bintzat eukitzea? Negozio montatu genuena profesionaleki badia 10 urte, urtero gertatzen da zerbait, orduan, lanaren parte bezala hartu behar da zerbait txikitze urtero. Zue bi anaiak, beti anikan baserria edo gero asartu zate baserrin profesionalizazionetan? Nik bestelako lan batzuk izan ondoren hasi nintzen oin dela gutxikoro era 10 bat urte, eta nire anaia sartu da nirekin, oaintxe 2 urte izango dira justu. Orduan behintzat, biak baserria loturik.
bai, hori da. Zuen artean lana banatzea ez da erreixa izango, azkenean nahiak izanik, beti ongoia lan gustokook, inokin nahi ez ditunak, zemuz moldatzea elkarrekin. Beti dago saltxe hori, bueno, oso ondo moldatzea, bueno, beha gehien bat guain dabile baratzako egunerokotasun lanak eramaten, nik golpe fuerte daudenen, eta bueno, nik gehiago naiz, ganadukin, salmentak, eskaera prestatu, bueno, lan banaketa gointxe bertan hor laikea, hemendik 5 urte igual justu kontrako izango da, baina bueno, momentu honetan hola gabiltza. Bueno, eta egia da ere bai, ikusi izan dugu ekoizle txikik, aizatela beste ekoizle txikin artean sinergiak edo elkarlana sortzen. Bueno, aipatu duzu horietako bat edo. Bueno, elkarlanak nire ustez pixkat animatzeko interesgarria da, gero, bueno, salmenta bideak zabaltzeko ere ondo tortzen da. Aurtengo kasun da, bueno, ja badia urte batzuk, aigia harto ekoizten, harto ekologikoa, harto baridea ezberdina, bertako baridadek, eta bolin baridea adibidez. Eta, bueno, kasu honetan egin dugu ekoizpena, urten 5.000 metro inguru egin ditugu, ekotalorentzako, kasu honetan, Jurenlekin dauku elkarlan bat, eta, bueno, guk egiten dugu harto horiek landu, eta gero, ematezko berari, beak ja elaboratu, produktu ezberdinak, eta hori beak salmenta bideratzeko. Gero, Balerizipeko erlekin badugu kolaborazio txiki bat, kasu honetan albaka ekoizten dio, beraiek pesto bat egiteko, pesto oso goxo bat. Eta gero, beste denda saltokiekin egin da baita, beraiek nahi duten produktua, pixkat neurria egin edo ekoizpena beraientzako bideratuta, Beraz, ekoizteaz gain, sorkuntzaran bat, izugarria ez? Produktu denak ateratzeko. Bai, izugarria ez dakit, baina, behintzat salmentaren zati bat ja izartuta, ja elkarlan bat, ez dana urtebeteko elkarlana ez, pixkat garatzen duan elkarlan bat. Salmenta aipatu dezula, salmenta azoka bidez saltze dezute. Bai, gure salmenta 3 hankatan banatzen dugu, jatetxe eta dendak alde batetik, azoka eta gero konsumo talde bat ere bai. Pixkat, ekoizpena bezala, salmenta ere, alor ezberdinetan izateak, sortzen ditu segurtasun bat, mintzat ateratzeko bide ezberdina dituzula. Eta bezeroa nolakoa, edo nundi joazte tendentzia berri hauek, edo... Ez dakit, ointxe bertan... Ez da erreixa asmatzea, bezero ere ari aldatzen, oain jendek produktu elaboratuk eta nahi ditu, etxen sukaldatzeko denborarik ez du hartzen jendek, orduan, pixkat gu ere gaude, pixkat nona moldatu horrela buelta ematen, ez? Azokan saltzaileak ez dago errelebo horik, erosen altean ere ez dago errelebo horik. Orduan, ikusi beharko da, noa bideratzen gehan bai ekoizlek eta baita bai eroslek, elkar bilatzeko nun bait. Aldaketa horietara pixka prestatu beharra edo sentituko dezute, ez? Ez dago beste aukerarik hemen, o moldatzen zea edo ez dago obra seitzerik, noski. Ero, beti entzute diteu, kexak edo irabizunak edo jaiegun faltak, lanaldi luzeak, soldata duinik ez, ardura pilaketa, zuenean izango da, noski, baina alare, baserrian. Bai, asko gustatu behar da, hemen alde guztiak daude zaplastuko guretzat, ekoizpena beti daude faiok, etortzen uztak, orduan diru galerak eta soldata ez da oso duin izaten ari, azken aldin. Eta gero netzako okerrena dana da, instituzioen partetik dagoen laguntza falta. Horre ontzien manifestaldeik izan ziren lagundu bartitzaigula, burokrazia kendu, baina realitatea da, urtetik urtea, papeloa gehiago, traba gehiago, ez dute erantzuten, eta horren frustrazioa da nik okerren ematen dudana. Beti dago zerbait, biliraren bat, papelen bat falta, eta horrek sortzen frustrazioa eta ezin egona niretzako oso gogorra da. Eta horretaz gain, gu hemen grabatzen, goiz bat pasatzen de bai. Besteik ez behintzat lagunduko dizeu zerbaitetan, eta ez dakit zure eguneroko lanan parte zerbait esatu duzu, lagunduko dizeu behintzat hortan. Gaurko kasun daukete eskaera bat Zerengo taberna, Mandio taberna eramateko, orduan nahi baldin badezu azalaga batzuk bilduko ditugu, beraie penka goxo batzuk prestatzeko. Oso ondo, behintzat lagunduko dugu. Aldala behintzat puskatu gabe ez da? Alda baldin bada, hemen puskatzetan guztiak konpundu behar da, orduan lan bat gehiago azkartzeko, hobetuz puskatzea. Bueno, jake goiz erdi izurratu izan, bintzat eskua gotak izut, zein behar deun esan, zeinentzako, zer? Hain bilduko izki hau behasengo kasola dendako azelga batzuk, kasu honetan penkak egin dizkik, orduan, inberdek poliki behidatu, eta penka hundien txonak hartu, geho behake produktu goxok ateala izateko, noski. Eta txikikin zeingo dau? Txikin kasun, oazten utzi, edo bestela, entxaladarako, edo puri egiteko nahi duen jende interesantezkio, orduan, aparte bildu eta
eta bakoitza bere bideratu. Neurri hontako kondo? Dotore, baina, bueno, hau puskatu biltzen bat imenek asko zabeto. Vale. Alegie, bildu berdek, azpitik heldu, eta goxo, bukera zuzen, oboto aprobetxatzeko. Vale, erkia. Zenba gutxorera? Sorta bat? Bi hiru kajakara. Hemen kajakarek abiltze gaitu. Bueno, hortainoko den bai izagut, Tartok? Harto be, bueno, hemen daude bi harto klase. Hau izango zen, danbolin klasea, bertako klasea, pixkat motxa, oso goiztiarra, da, bueno, hauek die, ekotaloko lankidetzaren adibide. Nire kasun bi hauek ekin ditut, harto beltza. Hau, ez dakigu, uste dugu Peru inguruko variedade badala. Galizizik ekarri duk kasu honetan. Eta, bueno, oso harto beltz polik egiten do, gero bulgurraleko txuko dizut. Eta, bueno, bi harto hauekin ekin dugu lana, azkeneko bi urtetan da, aurrera begira ere, sumoa bi variedade hauekin jarraitzea da. Erkia. Men iskima dentu ditu. Hoidek. Gero bai aipatu jazu, sinergia gehi hori bai men, badiela. Hori guztia zenariok. Zenario bateo beste bilduko dugu bai, za? Bueno, erakusteko hartuko jugo batzuk, bai. Ja, zenaria txiki xamarrak, ez? Ba, txiki. Ba, bai? Bueno, kasu honetan, azenariok pixkanaka negu aurre junola azte jungo die, baina neurri honetan dauderen adibidez beste elkarlan bada, Tolosako ama jatetxeakin, ikin deulana. Orduan, bueno, beraiek azenari txiki hauekin dituzte plater kurioso politiko oso batzuk. Orduan, bueno, kasu honetan hauek izango zen beraientzeko bidereutako produktu bat. Oso, ondo baina eki, eskerrik asko. Prestatuko dugu tarra bai dena ibialtzeko. Horiek. Eta guk bai beste ekoizle batek aurreko saioan, Charlie Zidernaut proiektutikan, ekarri zigun opari bat, zuri emateko. Konbutxa bat, eutxi honei konbutxa, Balerdepeko estiaz indako konbutxa bat. Bueno, probatuko dugu. Eta zuri bai eskatuko izeu, urrengo bisitariantzako opari bat ematea. Eta ez dakiz zer dagozun prestatuta edo. Bueno, kasu honetan hau izan da Balerdepeko erleak eta Charlie arteko elkarlan bat. Nik, lehen sektorea elkarlana dala eta hori dela bidea aderaziz, Julen kotalokin dauketen elkarlanen produktu bat emango diot urrengo baserritarrai. Kasu honetan izango da arto bulgur bat, normalen kari bulgurra hitzeiten da, baina arto bulgurra ere beste produktu bat da. Orduan, hau da arto bulgur bat, nire etxeko artoa Julenek egotuta. Eta, hau arroza bezala jaten da. 40 minutu de gozi, eta gero barazkiren batzukin edo nahastu, eta txak, barrua. Eskerrik asko baina eki, nik emango diot urrengo bisitariai. Hoidek. Sentitzet goiza erdia hemen pasa deulako, baina, hau bizulana. Nahi baldime galitu lanen, ez zeako problemaik. Beste eskua gotako izut. Eskerrik asko ba. Eta zuri entzule, bi astez behin argia.eus eta bizibaratzea.eus webgunetan ikusiko zuen entzungai, eta beste bat arte.